Domeka karnabalekua, eta martes de karnabal oin izatea egona. Martesena. Bi egunetan? Bi egunetan. Jantzisa topau, dagoen zatarrenak eta haitzekin, zatarrenak daukenak. Haitza jaunen frakak eta jantzisa eta horiek, arkonda azarremat eta. Gero gerri etorri izan da, gerra denporran bestari, kukumorek eta jazten. Hori proibita hauen. Gerra ostetxuen danok, hori karnabala dana prohibiduta onzegin. Urti askuen. Zau numuten, permisoik karnabalak egiteko. Lehen nauko kostumbriek, bai, galdu inzien gero, gerra denporri ez zero, hortxe. Urdelardero berreskuratu genuen, Marikus bueltatu zen urte hortan 75ean, hori, kontau zizkidan gauza batzuk, horreri buruz eta joan ginen beste 2 adinekoengana, ia zela zen eta egia zen jenteak orduan oraindik ezagutzen zuen Urdelardero. Naiz eta ja esan ospatzen edo, baina beraiek txikitan jente asko euen bera txikitan ospatutakoa. Orduan ezagutzen zuen, eman genion horri hasiera 75ean. Eta hori, ume guztiak etorri ziren, kaikua, ziriaz eta behar den moduan, beraien etxeetan ezagutzen zutelako. Lehenagotik hori. Urdelar grego nien behi urteteak eben, makila bateaz, txorixu esartu, txorixu esartu, hor zagarren batera. Urde izatitxon bat esartu. Kuadrilatxugak forbeta ziren, eta etxek santagera moruen, igual antzera, bat kantau, eta batu. Demute honien, zirixin zartzezan, holostia, urdeixa, txorixua, ero geana. Da, haidea, beste leku batea gero. Leku batzuetan zagarren bat zartzen da besteen hori urdei eta txorixu batek eta. Piku batzuk, naranja bat, txorixu bat, txorixu erdin bat, zeu zer. Piku bat bai zartzen ziren. Baitxa, piku melauak. Piku melauak, hola zirixen zartzen eta beti bai. Gaur egungo umiak, hemendik urten orduko jaten daude, gaur egungoak eta lehengoak, baina txorizua dauen moduan, urdaia dauen moduan, hori platerrera ataratzen badotzazu, inork ez dago jango, baina ziritik, ez da gauza bat, Urretxen zera, azalak entzetzien, puntatxua zorroztu, kurioso itxeo. Makilia, esperparauta txote. Makilia, norbera topau pozik, hori topeta bateko, kutsilua amagi harrapatu da haide. Topau zuri-zuri inde preparau, zirixe inde. Kaikuaz. Guri orduan, kaikua izango zen, ziurrezko kaletik ibiltzen zuten beroki bat, ez? Orduan, kaikuaz, sasoia izango zen, suposatzen da, txerriak hil ondoren eta, negu... Oin dotore jazten die, oin, erreini eletxe jantzea. Baserritar jantziaz irtetzen dira gaur egun. Eskoitzan mutilak ziren goiko partera, eta neskak ziren beko kale aldera. Eskola bia zen, eta kaltetako eta junta dutxe itzen neska mutilak.
Urdelardero urdaixa janda, bazkaixa gero, orgoixan itxurri bat, haren gainean txori bat, ura pil-pil erori da. Etxeko Andre Zabala, etxe honeko alaba. Hemen neuen beste andereño bat, Isabel, eta bera gogoratzen zen bere txikitako hori kukumarroekin eta hor ja udaletxera joaten ginen kultur bileratxoak edo egiten egun hauek antolatzeko da hortik berreskuratu ziren. Berak asmatu eiauen abestitxo bat kukumarroentzat. Kukumarro mozolo, karnabaletan zoro, korrika dator, eskobarekin ipurdiak astintzera, guazen korrika gordetzera edolako bat zen. Da, bueno, hasi ziren urte baten, atera ziren kukumarroak eta guk abestitxo hori ikasi genuen gelan eta hola eta. Kukumarro, zela esango zonik, gaizki jantzitxat eta ez da itxezen ezautu egin eure barrokuak, ez da itzo. Txekina jantzitxa da izanak ez zeuketako eta zein zuen hori itxa. Nola ibitxe zen. Saku sartuta, saku burtibera sartu. Saku moru sartzea hauen, da bai. Bai, hemendik eta buru sartu, eta gero hemendik atara eskuak, detortezan, badator. Kukumarru bat ez da, beste txekina eta karrara nahi eta beste lan palamota utzien, horrek eta txekinari. Ez que ez jarretxu txeuen, on kabezuduak ibiltzen die umiekin, hola xen ibiltzen ziren. Orduen holako on globuak ibiltzen die, baina orduen txarrexen putxiki ezateak arekin zikatuta egitxe hoen da, inflau, eta arekin egurre mote hoen. Puxikia bai. Puxikia inflau. Eta zikatuta, da minitxe hoen, zikatu, eta ero karnabaletan, makiltxo baten puntan ipini, da areaz, on globu edaz. Bai, on globu, baina lehena globuik ez egon. Ez, baina hain minitxe hoen. Puxikiaz, beste dagan unos zipititik-tak eta ala, aidea, korrer. Atartera, orduan atik zabalik gote ziren da, erozeinetetara, aide. Bai, gordetu zen, omen bebauen plazan. Kiosku eta eskolai eta arruen da sartutean dizen. Baina, hemen hauen, kurtza bat, hemen zan monjien komentu esan. Da horra hauen ate handi bat, hauen kurtze bat. Da horre zelikien pasau kukumarrok eta horretxe bat egin. Horretxe eta karra. Horria salbote ingo zen. Errespeto bitxe zeuen. Elizpegi, errespetatu zen.